Lehenengoz probata urte tenderenean, idiek horrek probaldi berezia izeten da, ezta? Bai, en general izeten da horrek, bai, hori gure badezu izeten da. Zebeste batzuk ja profesional moduen, bai hori lela bazitzen da igual, ba esibizioatan. Igual, gatikan esibizio baterako gure dituz, hiru pare ikusi ez direnak inoiz plazaratu ez direnak. Ta jente gehien ordintxe doa, ikusin berduz horregia zaitxure edeukien. Eta horrek izelan esaten da, kintxopekoak? Kintxopekoak dire. Honek ja lehenengoz urtetan derenak kintxopekoan aparte bere badau beste grupo bat, lelaukoa. Bai, dizek igual dira gero 8 bat urte, Ez pentzeuen 4 urtekoak eta direla. Lopategi gataten ditzu bostin gerukoak. Bostatzen hone beste eta bizena 7 bat urte barik ez dirataten. Eta gero dire ja horre esibizioatekoak izen berdeu, gure edan beste bidera atale izorrek, esibizioatan. Bai, esibizioatan diru gutxi da. Eta gero, kintxopekoa dire. Kintxopekoatatik urtebete eile kintxopekoatan. Urrengo gurtien profesionalatara pase berdere horrek. Eta asko amaitzen dire kintxopekoatan. Zesteulako bat apalizo gatsa da, bizek onak izetie. Gatsa. Eta gero haintza lagune topetako, beste milioi beti golpa, ez dakizu zelan pareko diran, eta holan dira.